Etan zuen hausuenero gudariz beteta. Ze konpainiakoek zienero akorduen dekozu? Hene sakuan zeti bebai bat. Sakoan zeti bebai. Klase guztietako. Bai, Gero gorriziek eta zera bate iben. bai. Da gero bakorri ginen, gero gorri ginen. Oso Antonio Agirrek, insegida ikusiaban, jeti bilola eta baten zen. Bai, bai. Da gero, gu gorri egin du izan gorri. Eta egar, ba. Da. Ba, gero errefugiago goiteko, errefugiago purtenen bier, da, ba, hori zen. Ni etxin edatu da, nintzen, ba, horraz, izan horraz. Nire etxetik, lego zinien eragoen da. Da, ba, etorriko zala, azkenean gobi egiten, haike, goberuen da ondino, ba, beste, zer eruteko. Bai. Etxeko gauzetatean, ba, hiru familia, lau nien leku batera eta arkilo baserri bat lezaban da. Bai. Horre bilizien azaina batalioie bebilizan? Azaina Gipuzkoa batalioie, memaiatik eta bilizienak. Bai, bai, zelan zan hori. Abari bate bai. Abadi? Bai, eta bizi mota bane. Eta orduko hor munizio sartute guen elizan. Nahi. Desahotzen eta hengo zola. Eta usan sakuan zeti hauen, kosinie eben. Bai. Arrentera. Horre zenetekuek ero izango zien? Bai. Bai. Eta gero esatateko hori hor. San Miguelen egusen da, etorte San Mesio moten, ara. Da, horrek, zeak izin arrene, bueno, gari ondo tratatu. Ondo tratat... Iarrutzatu zan horrek eta. Ondo tratatze bena badie? Hombre, Sako bantzetikuek? bai. Ondo, da, kosini eki ben, elizbien. Da, ba, zahatzen, baitara inguz, atarra bien oso, munizinuk elizatik eta ez hau zen, tranqui. Da, abarien, ondo, teatu lizan otizan, da, atzeko otizan gudari jokana. Ade bat ade gudari jike abarien ebali bene. Abe, ba, bera bezera zan da, baina... Bai, kapila hauek erabiltze bezan. Bai, bai.